Hortxe zabete, nahi bali maduzte. Bueno, hasiko gara, ja dagoeneko, 5 minutu, kortesiaskoak, pasa dira, etorri da, herriak erantzun du, barredromoari, pozik ongo zarete, bueno, arratsalde on guztioi, eta ongi etorri, barredromora, gure ekitaldi zientifiko humoristiko honetara. Idoia Torregarai naiz, UEUko komunikazio arduraduna, eta gaur, aurkezle lanak egingo ditut. Lehenengo eta behin behar bada bat norbait edo despistatuta egon daiteke edo galduta edo, hau da, UEU, ez da? Zer dan UEU? Zer dan UEU esango dut ukapen batekin. UEU ez da EHU. Horrekin ja, pixka bat, esan nahi dut, baina ez da, ez da, esan nahi dut, ze batzuk, EHU, ez, beste gauza bagea. Baina egia da antzekotasun asko ditugula, adibidez izena, bera. Gurea da Udako Euskal Unibertsitatea. Bale, pixka bat zarruno gelditu zaigu. U hori erabili dezakegu urteko esateko. Urteko Euskal Unibertsitatea. Hori ere, baina ez digute oraingoz ez dugu izenik aldatzeko aukerarik behintzat. Eta bestetikan Euskal Herriko Unibertsitatea dago. Biok ere antolatzen ditugu besteak beste guk Udako ikastaroak eta EHU Uda ikastaroak ere. Orduan horrek ere ez du laguntzen. Eta txikiago garenez, normalen galtzailegu ere izaten gara. Ez da hori ere bai. Baina hemen garrantzitsuena desberdintzen diguna bata eta bestea da guk egoitza akademikoa Markeskoan Jauregi xandakaula. Hori nik usten dut eibartarrentzat badalaia, nik usten dut zea bat, gainontzekoak beste batzuk ez dute ezagutuko, baina hotxe, Markeskoan gaude, noizbait bisitatu nahi bali bagaituzu ere. Eta, Xabier zuzea, ez da? Lasai. Nere bihotza izan daiteke hau, emozioarekin, baina ez da. Eta UEU pixkat askar-askar zer egiten duen, UEU saiatzen gara unibertsitate mailan euskara ahalik eta gehien garatzea. Hau da, bere, ibilbide osoa, horretan akuilatzea, eta besteak beste, azkeneko 50 urte hauetan, ez ginelako atzo jaio, Udako ikastaroak antolatzen ditugu, baina jardunaldiak, mintegiak, graduondokoak, masterrak, hor badaukagu ibilbide bat, argitaletxe ere bagara, liburuak ere argitaratzen ditugu, unibertsitate mailakoak, baina batez ere, gure zea ere bada topagune izatea, elkarguneak izatea, sortzea, bai komunitate zientifiko euskaldunentzat, eta baita ere, divulgazio zientifikoko olako ekitaldien bidez, herri guztiarentzat baita ere. Gaurkoan, topagunea esan dut, eta topagunea ederra eskaini digu, Eibarko Klub Deportiboak, ez da? Bereien ateak hain modu eskuzabalean zabaldu dizkiguzue, eskerrik asko, eta batez ere Iñakiri, horraitu gea ez dakizen demora atzera eta aurrera, baina baita ere badakigu gainera badaudela UEUkide batzuk ere Klub Deportibokoa garena, hemen batzuk ikusten ditudanak baita ere, eta orduan, badirudi, elkarlanon hau ez dala, hemen abiatu egingo dala. Nik uste dut, emango dula fruitu edo uzta gehiago ere. Baina noan harira. Barrodromoa antolatu genuen, duela 4 urte lehenbiziko aldiz jarri genuen, divulgazio ekimen bezala, eta batez ere ikerketa eta ikertzaile gazte euskaldunei ikusgarritasuna emateko, beraiek egiten duten lana garrantzi emateko, eta euskaraz ikertu daitekela ere hori pixka bat aldarrikatu eta hori ere akuilatzeko. Gaurkoan beraz, zientziak, euskarak eta umoreak talde oso polita egingo dute, eta zer gehiago nahi duzue, ez da? Alde batetik zientzia ikasi egingo duzue, bestetikan umorea, barre egingo duzue, ze gehiago nahi duzue, trago bat, jungo gora zerbait hartzera, nahi balima duzue. Hori ere, nahi balima duzue badaukazue eta ikerketaren garrantziaz bi hitz esan nahiko nituzke, zergaiti da garrantzitsua ikertzea, ez da? Ezagutza berria sortzeko, hori bere horretan, arazo praktikoei irtenbide ateratzeko eta hausnarketak ere egiteko eta batez ere gure mundu eta bizitza hobetzeko, ez da? Orduan hemen gaur ekarri ditugu Euskal Herriko ikertzaile onenetakoak, hemen, onenak ez esate, onenak esango dut, onenak daude hemen, gaur hementxe daude eta oso pozik gaude horregatik, eskerrak emango dizkiogu erronka honi ere baiezkoa eman dietelako eta gu oso pozik gaude. Baina beraiek pozez txoratzen daude. Zergaitik? Aukera askoik ez daukatelako lagun artean eta beraien tesiaz hitz egiteko, danak ies egiten dile, ezta? Hemen jende guzti hau dago borondatez etorri da. Beraz, aprobetxatu ezazue, daukazuela esaten den hori publiko baitua edo, nahi dezuen, 10 minutuan, gero esango dugu, ezta? Eta hauxe da, gaurko mekanika ikertzaile bakoitzak,
batzuk, normal, uste, okerrez banago tesiari buruz, beraien tesia gehienak egiten ari direlako, beraien tesia aurkeztu beharko dute gehienez 10 minututan. Zuek tesin bat ikusi duzu imprimatuta? Horko goiko tortilla hori baino potologoa da, Osea, horrelakoa da, 10 minututan egin beharko dute, eta gainera hori gutxi ez, eta umore ikutuarekin egin beharko dute. Noski, beraiek ez dira klub de la komedian eta horrelakoak ibiltzen. Beraz, mesedez, eskatzen dizuet, benetan beraien ausardia baloratzea eta laguntzea zuen txalo zaparradekin eta zuen barre faltsuekin balima da ere, esan nahi dut, Hemen daudenean, zuekin bezu, behar bada etza momentua, berdin du. Danak lagundu egiten du, eta bueno, egin dezagun proba bat, ea pixkat beroketarik eta bat, txalo bat egintzazuela, beka! Bueno, jazta, nina gaude? Orain bai, orain ja azteko prez gaude eta lehenengo ikertzailea aurkeztuko dut. Hementxe kontuze, daukazu kurrikulum bat eta ni presbizia, beraz, Bera, Xabier Arrastoa Lazkanotegi da, beratarra, Mondragon Unibertsitateko energiaren ingenieritzan graduatua da eta masterra du energia eta potentzia elektronikan. Gaur egun, doktorego tesi egiten ari da, ikerlaneko sistema elektroniko txertatuen alorrean, Mondragon Unibertsitateko seinalearen teoria eta komunikazioak izeneko ikerketa taldearekin lankidentzan, litio-ioizko bateria kudeatzeko sistemen segurtasun funtzionalari buruz. Zatoz erdigunera, Xabier Arrastoa Lazkanotegi. Eskerrik asko Idoia, eskerrik asko UEU. Bai, bateria kudeatzeko sistema elektroniko fidagarriak, hau da izenburua. Aurkezpena 3 golpetan, nire tesiak uztartzen txu 3 gai, batetikan litio-ioizko bateriak, energia biltekiratzeko gailu kimiko batzuk. Gero, badago elektronika fidagarrian mundua, eta nire ekarpena, kontribuzionia da, litio-ioizko baterien aplikazioetan elektronika bateriak kudeatzeko sistema deitzen zaion hori fidagarria izatea. Litio-ioizko baterien aplikazio bat izan daiteke kotxe elektriko bat, izan daiteke energia berriztagarria almazenatzeko kontainer bat, eta horra armariotan sartzen aldire bateriak, ez? Bat joain bat elementu, potentzia elektronika, aplikazioa kontrolatzeko sistema, baina ni zentratzen naiz aplikazioan barrenian, eta aplikazioan barrenin egoten dire bateria berak, multzotan, modulotan eta zeldatan organizatua. Eta litio-ioizko bateriak, hoien ezaugarria da, performance ona badutela, baina kasuan bar da baita ere, ongi pasatu gabe. Aplikazio hori errendimendu honi izan barte, baina aldi berin nahiko ez egonkorrak izaten aldirez, baldin bada ongi kontrolatzen, eta hortako bada kudeak eta termikoa inbarra, deskonexiorako unitatea, eta guzi hori kontrolatzen du BMS deituriko atal elektroniko batek, Battery Management System deitzen zaino, eta da elektronika, horreko katxarro bat, txikia, horreko 2 zentimetro izango ju, 100 komponente, batzuk normalak, batzuk sofistikatuagoak, eta sofistikatuenean egoten aldire 200.000 lerro kodigo, ez? Orduan, nahiko asunto komplejua da, eta bateria sistemaren barrenean elektronika hau egoten da asunto guzi hauek kontrolatzen, monitorizatzen, ez? Eta ni atentzio berez ematen diot, segurtasuneko funtzio horreri, berde zinten horreri, hori aseguratu behar da, ez pasatzia. Ongi pasatu nahi dugu, baino pasatu gabe. Eta orduan, elektronika horrekin nola egiten duen. Ingenieroa naiz, nik aplikagarritasuna bilatzen dut, aplikagarritasuna, eta horregatik ulertarazteko bloke diagrama ongi dago, baino, joatea naiz, earki gatxikek 2000 bederatzea biltegiratze sistema honetara, kuridrola. Kasu honetan, ez zituzten litio-ioizko bateriak, baizik eta plomo azidozkoak. Orduan, ez dute horren kontrol sofistikatua behar, ondorioz, kudeak eta sistema eta kontroleko elektronika guzia PLC baten bidez
gestionatzen zuten, eta, bueno, gero energia ateratzen zuten, pues, hoien brikologiko ariketak egiteko, eta generatzen zuten akuriakin, bueno, nien naiz natur zientzietakoa, baina animali ez dakit hamster da horrelako bada, eta, pues, hau zen, pues, biltegiratze aplikazio bat, 2009an, gaur egun asuntua sofistikatua da, ez? Gaur egun sofistikatua da, behar da elektronika aurreratugua, eta zer da elektronika aurreratuak fidagarri izan behar du. Eta zer da fidagarria? Elektronika fidagarri erraten dugunean zerri buruzari gara. Bueno, ni ez naiz hizkuntzalaria, baina ematen dunez inglesak badu jatorria germanikoa eta latinetikan, eta orduan batzu kontzeptu honitzentzako bi hitz. Eta hor security eta safety. Eta elektronikan munduan termino hauek, elektronikan fidagarritasun munduan, solasten da bi mundu hauen inguruan. Security erraten da, makina gizakietatik babestu. Eta safety berriztikan, gizakia makinetatik babestu. Zergatik? Security da gaiztokeria, ez? Hacker hori, zuri atakatzera joan behar den hori, malicious, malware, ez? Gaiztokerian bitu erasoak, mehatxuak, manipulazioa, probesten da sistema elektroniko horren ahultasunaz, eta guk babestu behar dugu, pues, autentifikazio, enkriptazio, baimen eta horrelako asuntukin. Hori da security, ez? Safety berriztikan, pues da, istripuak, akatsak, erroreak, utxekiteak, degradazioak, inkompetentzia baitare, ez? Nahita sartutako erabakiak, baino ez intentzio txarrakin, bertzerikan gabezu zulako ideikan, ez? Azkenian, komponentiak izorratzen adire demorakin, edo baitare, diseinua gaizki egoten alda, zuk gaizki hartutako erabakiengatik, ez? Eta, bueno, hor, hartzen dira hainbat metodo, pues, isolatzea, erredundantzia, detekzioa, pues, gauza hauek ekiritzeko. Orduan, hemen bat dire bi mundu, biak beharrezkoa dire, ni zentratzen naiz, bigarrenan, safety. Orduan, zein da nire ekarpena? Zer egin dut nik? Ba, nire ekarpena izan da, BMS hauetan, segurtasuneko funtzioak direnak eta ez direnak ongi separatzia. Zertako? Claro, kontua da, baterietan, elektronika hauetan, geroz eta potentzia, geroz eta gauza komplikatuko egiten txuzte. Zergatikan? Pues, performantzeko gauzak orduan eta hobekigo orduan eta zehatzo egiteko. Baina, klaro, orduan eta komplexutasun gehiago, orduan eta arrazoi gehiago segurtasun horretikan bereizteko, ez? Orduan, ba, nire justifikazioa da, pues, aukera ematia BMS horreri, funtzio kritikoak ez diren funtzio horiek egokitzeko malgutasuna, ez? Hau da, nik egiten nahi txusten aldaketak, segurtasunezkoa diren funtzioak berriz ere birdiseinatu gabe, berriz ere zertifikatu gabe, ez? Hori izango zen nire ekarpen nagusia. Eta orduan, hau da nik egindako bloke diagrama bat, ikusten duzue, BMS baten atazak banatu ditut partizio diferentetan, STM32 gelau bateko korte SMI lauan sartu ditut segurtasunezkoak, segurtasunezkoak ez direnak STM2 H-zazpilau iru korte SMI. Ez, txaloiten duzu, txaloin duzu, enteintu gabe, ez duzu jausora enteintu eta txaloin duzu, badakizuen horrek enteintu duen hau, bidalitako aldizkariko zuzendariak eta to be published, zuzendu behar dut, venga, bea, txaloitera! Laburtea jaitxunta publikazio bat, ez duelo txekan. Vale, pues hau zen nire ekarpena, egiarran. Ez, bueno, ingenierioa, lehenbizikoa, Ibar bezalako herri industrial batian ikustu dut ongi sartzen dela, ez? Lehenbizikoa baitean, nahiko nuke autu ondorio borobil batekin, kotxe elektrikoa jartzen dut, baina elektrifikazioa, etorkizuna, kotxe elektrikoak, energia renovabliak eta gauza guzti hauen aldeko apostu bat egin behar dela eta hori guztia erran barko nuke. Etorko zezkit hemen ueun hippie hauek, desazkundea eta baterian mineral horiek zen minatatik atere bertzuzu. Eta planta eoliko horiek nire herria itxustuko dute. Bueno, Eibarren ez dut, bueno. Ez. Eibartarra unitz eta atea urrundako, así que ez dut ere erranen, ez? Baina, bueno, badakizu ez, nik nire mezua da, guazen parte hartzea sustatzera, guazen komunikatzera, espadigu konbentzitzen ez ditugu hartu behar, ez, muturroko neurriak, ez dakit. Imaginatzen dut, Euskal Herriko hipismo borrakalari hori, iraganeko irudietara bueltatzen eta kotxe elektrikoei zu ematen, ez? Eta nik erran ediot, favorez ez emateko hori, ez dela zurik eman behar, ze horrek zu hartuko du nire elektronika baldin badu, bakarrikan nire elektronikakin nahikoa izango da, ez? Baina ikusten duzu, safety arazoa bat izango da. Nik ez dute gaiztokerekin eginen, arazo izatekotan safety izanen da. Eskerrik asko. Bueno.
Eskerrik asko, Xabier. Aurreko zea batean, eskatu genion, 10 minutuko hau, eta pasatzen gutxinez 14 edo. Eta gaurkoan gutxiago egin dezu, beraz, gusten da, azkarrago hitz egin duelako, hori ere, bai, danako, security. Baina oso ondo, bateria jarri dizkiguzu, ja, hasierako momentutik, Eibar ere, ja, esan dezu, gutxietxi egin dezu baita ere, baina, bueno, oso ondo, hasiera, oso polita. Eta nik esan dut ikerketarekin, guazen jarraitzea pixka bat ikerketa ze garrantzitsua den esan dugu, arazo praktikoei aurre egiteko, adibidez, besteak beste. Baina arazo praktikoetan jarri nahiko nuke fokua izan ere, nik deialdi publikoa egin nahi dut, ez dakit hemen dauden ikertzaile, kontakturik balima daukazue ikerketaren munduan edo ingenieritza munduan kasu honetan ere bai, zeren ze demontre, ze badukat kezka handi bat, nik uste dut herri guztioi eragiten diguna eta da, hauxe da, zergatik, abrefazilak ez dira erraz irikitzen. A ber, zergatik pasatzen dugu denbora, indarra, pazientzia eta azkazalak batzutan, hor irekitzen puntia hori, eta gero azkenean gure izekin irikitzen dugu. Zertako ze abrefazil da mota hori, ez da, nik usten dut, hau nire obsesioetako bada, baina eskatzen diot, hemen, komunitate honi, zientifiko honi, norbaitek ezaguna balimadaka hau konpondu dezala. Hau da, nire, nik hortxe botatzen dut, tartean bat eta beste. Bigarren jarrai dezagun gure protagonistekin, eta bigarrengo ikertzailea Miren Aldasoro Lezea Altsasuarra da. Biologiako gradu ikasi zuen EH1 eta biodibertsitate, funtzionamendu eta ekosistemen gestioan masterra ikasi zuen gero unibertsitate berean. Ingurumen hezkuntzan eta gero bigarren hezkuntzan irakasle ibili eta gero 2021 batean hasi zuen doktorego tesia jokabidea eta evoluzioaren ekologia sailean. Eta hau da izenburua, orain esango dizuet, orain hasten da izenburua. Orain arte esan pixka itzulinguruka ibiltzea. Ferra Sagurraren ekologia trafikoa eta izurriten kontrola teknika molekularraren bitartez. Gelditu zehazte, ez dela baina esango dizue. Txalo bero bat, Miren Aldasoro Lezearentzat. Zuk ez dezu, Bueno, arratsaldeon, esan bezala Miren Aldasoro naiz, lehenik eta behin eskerrik asko gaurko plaza hontara gonbidatu izanagatik. Eta, esan bezala, biologoa naiz, eta Ferra Sagurren bazka ekologian egiten dut lana, ez? Eta, esango dut, demontre da hori, ez? Nik Ferra Sagurren dieta aztertzen dut. Eta horretarako hori da, jatetxe baten faktura begiratzea bezala, ez? Zuk badakigu, jatetxeko menua zein den, ez? Badakigu Sagurrek hainbeste intsektu eta gauza dituztela jateko, baina guk DNA-ari esker lortzen duguna da faktura hori. Eta begiratzen dugu, ze jan duten eta gero zergatik, ez? Zergatik aukeratu duten menuko plater bat eta ez bestea, ez? Nik tesia egiten ari naiz, baina ja, azkeneko fasean nago, bukatzen ari naiz. Horrek dakarren estres eta antsietate puntuarekin. Eta beraz, gaurko aukera hau erabiliko dut zuekin terapia egiteko. Ez baitago, norbere buruaz farra egitea, baina gauza hobearik, ez da? Orduan, pixka bat komendatuko dizuet nire ibilbidea zein izan den. Hasteko, ni hasi nintzen graduan ari nintzela, graduko lana, masterreko lana egin dituen ikerketa talde batean, spoiler, jarraitzen dut talde berean. Eta haiekin, saguzarrak ezagutu nituen, eta, ikusi nuen, saguzarrak animali interesgarria direla. Esango zuen, ze fama txarra duten, ez, Dracula eta gauza bat eta beste. Jakin dezazuen, saguzarrek ez dute odola jaten, pare bat badaude, baina munduan dauden 1400 espezie eta bakarrik pare batzutek jaten dute odola, beraz, lasai. Eta Euskal Herrian ez ditugu animali edo espezie horiek. Euskal Herriko espezie guztiak intsektu jaleak dira, eta lagungarriak zaizkigu, ze pentsa gaueko udako gau horietan ez, nola ibiltzen diren eltxoak guri molestatzen, eta horiek jaten dituzte, eta gero nekazaritzako izurrite diren animaliak, xomorroak, eta bar. Orduan, fama txarrori, mesedez, kendu. Eta, informazio pilula hau eman eta gero, jarraituko dut nire ibilbideaz hitz egiten. Esan dizuedan bezala, nik talde hortan egin nuen, hasi nintzen nire ibilbidearekin,
Eta pues, justoranen bilen eta interesa neukan gai horrekin jarraitzeko. Eta orduan, erabaki nuen tesia haiekin egingo nuela. Baina, bueno, bidea ez da beti hain zuzena izaten. Eta bai, lehenengo beka eskatu nuen, doktoretza egiteko beka eskatu nuen, baina lehenengo eskari horrekin ez ezkoa jaso nuen. Esan nuen, bueno, miren, ez da ezer pasatzen, lehenengo aldia da, beste aukera batzuk izango dituzu, eta beraz, bueno, jarraitu hasiko naiz beste gauza batzuetan lanean, beste ibilbide batzuk edo ate batzuk zabaltzen ez, eta berriz egingo dut eskaera, baina, bueno, lasai. Eta horrekin, hainbeste eta hainbeste biologo bezala ez dakit hemen baten bate egongo den, baina bigarren hezkuntzako irakaskuntza masterrean sartu nintzen. Eta, bueno, handengoen, 2019-20 urtean, hasi nintzen praktikaldia, bueno, telepraktikaldia, ze izan zen astebeteko praktikaldia eta konfinatu gehintuzten. Eta, bueno, praktikaldian nengoela, bigarren bekaren resoluzioa atera zen, eta berriz, ez ezkoa. Eta, bueno, ja pixka bat esperantzak galduta neuzgan, baina bazegoen, hirugarren eskaria egiteko aukera, eta, bueno, bada ezpada, eskatu nuen. Baina, bueno, bitartean, bukatu nuen masterra, sartu nintzen bigarren hezkuntzako ordezkapen zerrendetan, eta hor, hasi nintzen, irakasle. DBH-ko tutore izan nintzen, kriston hormona dantza, eta, bueno, bat-ematek baldin badaki egun bakoitza ez dakizun nondik aterako den, edozein momentutan maitasun aferaren bat ateratzen da hortik, eta zu arrapatzen zaitu erdian, baina, bueno, gustora lanean, ikasleekin ongi, lankideekin ere ongi, eta soldata duin bat kobratzen. Eta, bueno, horrela nengoela, batera zen, 3. Eskariko ebazpena. Eta orduan, bai ezkoa. Baina, nire burua torri zen ez, dikotomia hori. Jarraitu orain bezala, egonkortasun hortan, edo ikerketara salto egin ez. Matriseko pastilla gorria hartu, eta orain bezala jarraitu edo urdina hartu, eta, bueno, salto egin ez, jakintzara. Eta esan dizuedan bezala, azkeneko aukera izan ziteken beka eskatzeko, azkeneko aukera izan ziteken nik nahi nuen proiektu horretan parte hartzeko edo, eta beraz, salto egin nuen ikerketara, eta beraz, prekarietatera. Lehenengo momentu horretan ez nintzen, ez da 1000 eurista izango, osake, bueno, behintzat, egoera pixka bat hobetu da azken urtetan, zertxo bait. Eta hala, hasi nintzen nire tesiko ibilbidea ez. Eta, bueno, lehen esan dizudan bezala, xaguzarren bazka ekologian. Eta dieta aztertzen, esango zuen nola dakizu xaguzar batek ze jaten duen ez. Ideiarik? Kakak aztertzen. Bai, oso glamurosoa. Eta, bueno, azkenean, badakizu ez, ahotik sartzen duguna, gero ateratzen da. Eta horrek, deneari esker, lortzen dugu jakitea xaguzarrek ze janduten. Eta hala, sortu ziren, 2 urtez izan ziren xaguzarren kakak nire altxor preziatuena. Orduan hasi nintzen, koloniak, nun zeuden ez, nik nahi nituen xaguzarroiek, eta, informatzen, jendeari galdezka, ez dakitze, eta hori, jendeak, pentsa, pandemia pasa berretan ez, esaten, interesatu zaizki zure xaguzarrak, ez dakitze, jendeak ez zuen ulertzen, zergatik, zertarako. Baina, orokorrean positiboki hartzen zuten, beraz, ezin naiz kexatu. Eta, igual, pentsatuko duze, baina, jendeari galdezka zertarako, ez? Osea, xaguzarrak ez daude kobazulotan. Bai eta ez. Nire justo nik aztertzen dituan espezie horiek, neguan, pasatzen duten negua hibernazian kobazulotan, baina kumatzeko eraikinetan egoten dira. Eta ez pentsa edozein eraikin izan daitekela. Bai, baina animalia asko biltzen diren lekuten, ez duzu asmatuko, elizen kupuletan. Beraz, hasi nintzen, elizaz eliza, Euskal Herriko leku batetik bestera ez. Eta halako batean, egun batez, telefono hartu, eta jarri nintzen, telefonoa, azkeneko deien zerrenda begiratzen. Eta Matximetako apaiza, Balmasedako parrokoa,
Zarauzko sakristaua, eta, bueno, norbaiti esateko moduan, ez, ateo naizenik, baina, bueno. Eta, bueno, azkenean guztiak, xaguzar guztiak ez zeuden elistetan, zeuden eraikin ez erligiosotan zeuden animaliak ere. Eta, bueno, batzutan etzen hain erresa ere kakak hartzea. Ze, jendeak lapurtu egiten zizkidan batzutan. Zertarako? Bueno, xaguzarren kakak nekazaritzan preziatua da, egongarri ekologiko bezala, baina hortaz aparte, beste batzut aizorrazeko eta kitxa. Eta, hala, pasan nituen 2 urte, batetik bestera, kilometroak egiten, eta xaguzarren kaka eta pixen artean. Bide batez, jakin ezazuen, aurreko batean lagun batek esan zian, entzuna zeukala, xaguzarrek pixa egiten maizute buruan, ia galdu bezakezula. Bueno, jakin nire esperientziatik, ez. Erreixeagoa izango da, nik ia galtzea tesiaren estresagatik eta ez xaguzarren dutxengatik baino. Baina, hala pasa ziren 2 urte eta pasaritzen laborategira ez. Gorotzak hartu, banan, pixatu, DNA ateratzeko eta prozesu horretarako. Eta askotan jartzen nuen COVID-aren kontrako musuko bat. Eta pentsatuko duzu, karo, xaguzarrak, virusak eta gauza horietez. Ez. Pentsa, uda gorrian, Nafarroako herriberan jasotako gorotz batzuk zeukaten egoera eta usaia. Ode xaguzar, Baina, hori ere pasa zen, eta konturatzerako kakak hartzea falta motatzen dut. Eta, orain ja azkeneko tesiaren 2. fase edo azkeneko fase honetan, tokatzen dena da idatzi, estadistikak, biologoi asko gustatzen zaizkigu matematikak, ironia. Eta, prestatzen artikuluak ez dakize, eta, ikerkuntza munduako produktibitate gurpil zoro horretan sartuta, ez? Eta, ez da beti erresa izaten prozesu hori, baina, hemen gaude, borrokan eta oraingoz, bizirauten, ez? Eta, esan dizudan bezala, bukatzen ari naiz, barrutik iruzurtiaren sindromea zeharo nabaritzen dut, eta gainera betiko galdera ez, eta gero zer. Unibertsitatean jarraitu ikerketa munduan, edo kanpoko munduratera. Horrek uste dut beste terapia saio baterako aukera emango duela, eta beraz, hurrengo bakarrizketarako utziko dut. Eskerrik asko. Mila esker, Miren, nork esango luke, norbaitek faltan botako lukela kaka biltzea. Ez etxi, ametxak egi bihurtzu daitezke berriro. Miren, hortxe, eutxi. Ze interesgarria, ze gauza desberdinetatik, batetik bestera pasagara. Ni nire obsesioekin jarraituko dut, noski, hemen aukera hau ez dut galdu behar. Izan ere esan dugu, ikertzaile komunitateri eskatzen diodan beste gauza bada hautsaren aferari aurre egin diezaion. Ez dakit, hautsare zuen etxeetan gertatzen da, edo? Hautsa, toki guztietan, egunero beti dago, zirrikitu guztietan. Berdin du, zuk oraintxe bertan hautsa pasa edo garbitzen duzu, komunera joaten zara, bueltatzen zara, komunetik, 5 minuture gehi ez da izango, baina justu toki berdinera ikusten duzu apaletegi hori, baina justu eguzki izpi bat sartzen da leihotik eta justu konturatzen zea non dagoen hauts hori. Non dago hauts hori? Airean da, hortxe dago, zuk egin duzuna da bakarrik tokiz aldatu. Hautsa da energia bezalakoa, ez da suntsitzen. Moldatu egiten da, baina beti hor dago, eta gaia honek nik ez dakit badagoen lobiren bat edo horren kontra egiten du nikan, ez dakit pronto edo horietako bat badan, edo ez dan ikertzen, orain arte hautsan da kontua emakume kontuak direlako. Hori ere izan daitekelako, ez da? Baina, nire obsesioa hortxe baita ere sartu nahi nuen. Eta energiaz beteta gaudena, hemen gaudelarik, ja, 3. ikertzailea aurkeztuko dut. Eta hementxe daukagu Claudia Torralba Rubinos Algortarra, EHUn egin zuen itzulpengintza eta interpretaziorako gradua, eta gero, interpretazio
interpretazioko zientzien masterra, ez dakit oso ondo nuntz, Heriot Ward, eta terminologiako masterra Pompeu Fabra Unibertsitatean. Eta gero, 2024an tesi hau aurkeztu zuen. Aldi bereko interpretazioa eta Eusko Legebiltzarreko diskursoa, 2 puntu. Enuntziatu parentetikoen eta modalizazioaren azterketa korpus elebidun eta hirukoitz batean. Hoxe da. 2 puntuta gero, bale. Orduan, tesia, ja, doktorea da, bera, eta, eskatuko diogu, txalo bero bat berarentzat, Klaudiarentzat. Gustatzen zaitu esatea, doktorea naizela. Bide batez, hurrengorako. Idoia, apuntatu. Bai. Bueno, esan behar nuen, lehenik eta behin eskerrik asko guztioi etortzeagatik, borondate ez, etortzeagatik, eta esan behar nuen ez dakidala zer egiten dudan hemen, edo nola iritsi naizen ona, ze berez oso txarra naiz txistea kontatzen, bereziki txarra, eta esaten dute oso serioa naizela. Baina badakit, zergatik nagoen hemen, eta hemen nago UEuren beste ekimen batean parte hartu nuelako, Xabierrekin batera, Bilboko bira aretoan, igual batzuk egongo zineten edo ikusiko zenuten bideoa, eta, txistosoa izatea erabaki nuen, eta txistosa izateagatik gaur ere hemen berriro ere iruzurtiaren sindromearekin. Baina, kontua da, kontatuko dizuet, egun horretan zer egin nuen edo nondik etorri zen nire txistea. Nik Eusko Legebiltzarreko interpreten lana aztertu dut, enuntziatu parentetikoak beste egun baterako, eta modalizazioa ere beste egun baterako, geratuko gara bakarrik Eusko Legebiltzarrarekin eta interpreten zerbitzuarekin. Eta, joko bat proposatu nien, egun horretan bertaratutakoei eta esan nien 7 diferentziak topatzeko. Zenik nire lan egin nuen momentuan Urkullu zegoen lehendakaritzan, eta ekitaldi hori egin genuen erakoia Pradales zegoen. Eta, zuen baimenarekin gaur ez dugu jokatuko, ze Eusko Legebiltzarrean hasi naiz lanean. Orduan, eta ez da broma, egia da. Eta orduan Pradales enteratzen bada, badazpada ez diogu esango, eta orduan gaur ez dugu jokatuko. Baina, hori izan zen txistea eta hori izan zen gaur hemen euskararen abia puntua. Orduan gaur, hau, utzi egingo dugu, bai. Eta gaurko beste zerbait prestatu dut, ez dakit hain divertigarria izango denala ez, baina, nire tesian aztertu nuen aldi bereko interpretazioa testuarekin, deitzen den interpretazio modalitatea. Eta oso gardena da aldi bereko interpretazioa testuarekin. Horrek ez dauka misteriorik, ondo. Horrek esan nahi du, parlamentariak joaten direla tribunara eskuan paperak dituztela, eta aldez aurretik interpreteari, ez dakit ikusten duzuen, baina ni naiz, interpreteari bidaltzen diote testua. Suertea dagoenean, ez beti. Baina, posible den neurrian saiatzen gara testu hori aldez aurretik lortzen, ze bestela desbentajanko jokatzen dugu. Osea, beraiek pasatzen dituzte, beraiek edo ez dakitzen bat ordu testuak idazten, eta gero guk egin behar dugu aldi berean, eta ja. Orduan, normalean testuak eskatzen dizkiegu, eta horrela aldi bereko interpretazioa testuarekin izeneko modalitatea sortzen da. Eta hori da tesian aztertu nuena. Egiten da euskaratik gaztelaniara, ze, esango guztue, Eusko Legebiltzarrean denek egiteute euskaraz. Ez, sorpresa. Orduan, euskaraz ulertzen ez dutenentzat, bai politikarientzat eta bai herritarrentzat, hori ere importantea da esatea, eta beti ere parlamentariek euskaraz egiteko duten eskubidea bermatzeko, horretarako gaude gu. Eta orduan, kaskoa jarri eta nire ahots zoragarria entzuten dute. Orduan, hori da gutxi gora bera, orain arte egin duguna, baina badakizue teknologiari esker, hemendik aurrera ja itzultzaile eta interpreteak fuera. Osea, ez gara beharrezkoak izango, ze dena egingo dute makinek.
ez dakit safety edo security edo ez dakit gu babestu beharko garen edo makinak babestu beharko ditugun, baina bueno, makinak etorri dira eta etorri dira geratzeko. Eta gaur ekarri dizuedana da, nire tesitik abiatuta, zenik tesia egin nuenean itzultzaile automatikoak ez zeuden gaur egun bezain garatuta. Orduan, pentsatu dezakezue, zelako morroa, honi ordaintzen diote, testu bat bidaltzen diote, itzultzaile automatikotik pasatzen du, gero irakurri egiten du, eta hala, pam, ez dakizen 1.000 euro. Ba ez. Ikusiko dugu, makinak etorrik diren gure bizitza konpontzera ala ez. Eta hori da gaur erakutsi nahi dizuedana. Ze, igual, kenduko digute lana, baina igual txistea kontatzekoa. Gizaki honontza badaukatelako, adibidez, ez dakit atzetik ondo ikusten den, baina itzultzaile automatikoari animalia gustatzen zaizkio. Ia decir eso, gatos, ze jatorrizkoan gatos zegoen, SS idatzita eta ez zetaz, baina gatos agertzen da gaztelaniazko itzulpenean. A esta cámara, precisamente, a por los gatos, bueno, pues los gatos, izango da, ez da? Orduan, esan dugu, animaliak gustatzen zaizkiola, baina gero beste gauza batzuk ez zaizkio gustatzen. Adibidez, atzetik ez dakit ondo ikusten duzuen, baina, bueno, agertzen da František Zucker eta bere lankideak. Eta itzulpenean, erabaki du Anthony. Ez dakit Mark Anthony izango den, ez dakit zer gustatzen zaion edo zerrez, baina František ez, hori seguro. Eta esango zuen, joe, Claudia, kasualitatea. Baina ez da kasualitatea, osea, berak argi dauka ez zaiola gustatzen. Eta orduan, aurrerago, berriro aldatuko dugu, baina Anthony beharrean Berlusconi. Zergatik ez? Eta Berlusconi, zan nahi dut, igual hartu alzaio, ez dakitek, iratxa, igual, edo ez. Kasualitatea izango da. Gero baitu beste preferentzia batzuk. Emakumeak ez zaizkio asko gustatzen, ez duzu ikusten hortik atzetik, baina jartzen du. Entre 2001 y 2020, el porcentaje de población que realiza actividad física ha aumentado un 20%, horrarte oso ondo, generando un importante incivismo en las mujeres en todos los tramos de edad. En las mujeres, kontuz, kirola egiteak. Orduan, igual ez zaizkio gustatzen emakumeak, izan daiteke, por lo que sea, ez? Igual, gustatzen zaizkio gizonezkoak, Euskal Kulturgileen kidegoa bihurtu duelako cuerpo de culturistas vascos. Zergatik ez, baina, esan nahi dut hor kabinan zaudela, kulturgileen ordez, kulturistei buruz hitz egitea, ez dakit asko postuko diren, bueno, vale, igual gizonezkoak, igual kulturistak, igual gizon zein emakumeak gustatzen zaizkio, eta erabakitzen du ere bai, zer den garrantzitsua eta zer ez. Atzetik ez duzu ikusten, bueno, gaztelaniazkoan jartzen du el alto valor naturalístico y la especial protección de especies como el alimoche. Osea, adibidez, ez? Baina, bueno, iruditu zaio alimochea edo sai zuria da euskaraz, hori ez. Interesgarria iruditzen zaiona da, ingurumen sailak balio naturalistiko handia duela. Ingurumen sailak berak, animaliek ez. Bueno, pues, oye, izango da. Zer gehiago gustatzen zaion? Pepinoak edo luzokerrak. En opinión de H. Bildu, la nueva norma foral debería mantener y fomentar los sumideros de carbono, para lo cual la protección de pepinos puede ser una herramienta útil. Pinos behar zuen, vale? Baina, bueno, dana dalakoagatik, pues, oye, pinuak luzoker bihurtu dira, ez dakit egongo den horren atzean, ez dakitolako sesgoren bat, edo ez, edo, bueno, horria zuen interpretaziorako utziko dut. Batzuetan, katxonde hutxean. Batzorde burua, batzarkideok, arrastion guztioi, señor presidente, presidenta ez, batzorde burua, presidente, junteros, junteras, buen rollo a todos. Osea, nik uste dut, pradalesen espektatibak ez direla hoiek. Osea, probatuko nuke, baina eske lanean jarraitu nahi dut, orduan, buen rollo a todos. Bueno, vale, pues buen rollo. Baina autoestima ona du, ez pentsa autokritika egiten duenik. Asko gustatu zait entzutea, eta komatxo artean, dekalogo honek bereziki ilusionatzen gaitu, bla, bla, bla. Me ha gustado mucho escucharme, sin duda. Horberaz, nik ere hori esan beharko diot Pradalesi, horako batean.
Me ha gustado mucho escucharme. Bueno, kontuz. Autoestimarekin ez dauka arazorik, ez dauka iruzurtiaren sindromerik. Palante. Osea, hartu eta venga, dagoenarekin. Venga, beste bat. Oezen. Hori bai, anonimotasunean, Ez duzu ikusten atzetik, baina, bueno, jartzen du, glorieta o rotonda. Ze, klaro, gai guztiak ez dira pepinoak, ez da interesgarriak. Glorietak eta rotonda dauzkagu. Intersección en la que los movimientos principales se realizan a través de una calzada anular. Ez galdetu zer den, ez dakit zer den. Baina, calzada anular. Eta euskarazkoan, biribilgunea, elkarguneen mugimendu nagusiak galtzada anonimo baten bidez egiten dira. Nondik nora zergatik, ez galdetu. Baina emaitza hori da. Baina salbatuko gaitu itzultzaile automatikoak, Osea, nire lana sobera dago. Eta anonimotasun hori importantea da, ze batzuetan maltzurkerietan eta gaiztakerietan ibiltzen da, atzetik ez duzu ikusten, baina jartzen du, konplikazio informatikoak sustatzeko 2.430.000 euro. Konplikazio informatikoak, sustatzeko. Ez aplikazioak, konplikazioak. Eta sustatu gainera, igual Xabierrentzat interesgarria izango da hori. Kontuz. Nik hori bakarrik esango dizuet. Kontuz. Ze egiten ditu magia batzuk zoragarriak. Ez duzu ikusten, hemen orain da transkribapen automatikoa. Ja ez da itzulpena, baizik eta, klaro, hori ere egiten du. Nik esaten dudana entzun, interpretatu eta testura pasatu. Ez duzu ikusten, baina jartzen du, adibidez. Por tanto, no es ir en contra de la ciudadanía, sino con las aportaciones de la ciudadanía. Se acabó construyendo Zepriti. Ez du lertu, vale? Ez du lertu, ez da zer pasatzen, guk ere batzutan ez dugu lertzen. Baina, Zepriti? Ez que, saia da eta esateko. Zepriti. Vale, esan zuena, este proyecto. Nola esan zuen ere, bueno, baina ulertu. Beste adibide bat. Por lo tanto, lo voy a decir otra vez. Estamos a alusión del proyecto con las nuevas alegaciones, no perdiendo información pública y en los entes sectoriales, que Medio Ambiente tendrá mucho que decir en este proyecto seguramente. Seuretros seguro que lo va a decir. Seuretros ematen du, ez dakit, R2D2 eta olako familia horretakoa direnak. Seguramente no. Vale? Hori zen esan behar zuena. Orduan, zenbat ulertzen duen eta zenbateraino ulertzen duen, bueno, kasu honetan gutxi, baina igual, en fin, kasu honetan, kontaktatu konpresak, lehenengo zirriborroa egiteko, konpresak. Kontaktatu enpresak, baina, osea, enpresa konpresa bihurtu dira. A ber, antzera ematen dute belarrira, baina nik ez dakit, esan nahi dut, esaten dugunean, bai, itzultzaile automatikoa. Teknologia berriak, bai, baina bitartean, ez dakit, nik igual jarraituko nuke profesionalen zerbitzua kontratatzen, ba, ez bada. Baina eske, hobetu egiten da. Hau da, erreala, bale, nik jaso nuen telefono dei bat, eta pertsona horrek mezua utzi zidan bustoian, euskaraz, euskara hutsean. Eta hori da nire iPhoneak inork eskatu gabe, eta benetan oso borondate ona duelako, eta autoestima ere topera, eskaini zidan transkribapen automatikoa. Norbait kapaza baldin bada, asmatzeko zer esan zidaten mezu horretan, zoragarri, baina erabaki nuen deitzea, bueltan. Ze bestela, bueno, badago aukera entzuteko mezua, eta esan nuen, bueno, deituko diot zuzenean, ze bestela enaiz enteratuko. Baina, autoestima horren seinalea da, gainera, galdetzen duela eta dena. La transcripción ha sido útil o no útil? Osea, gainera eskatzen dizu lana. Orduan, bueno, nik zer esango dizuet. Etorkizuna, bai, baina. Bitartean, nik jarraituko nuke itzultzaile, interprete, zuzentzaile eta hizkuntzako profesionalekin kontatzen, bada ez bada, eta bestela, badakituzue emaitzak askotarikoak eta heterogeneoak eta anitzak izango direla, baina hori bai, zuek esan nahi duzuena esango den, hori ja ez dago bermatuta. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Claudia. Ni zalantzari gabe zure konpresa kontratatu egingo nuke. Ikusita, ze atzetik ez duzu ikusiko, ez? Hori izan da esaldia, baita ere, eza?
Baina, hori ze politia baita ere. Eta utziazue, bueno, lehenengo galdera, pixka bat check-in bat egin behar dugu. Ondo ari zarete pasatzen? Oso ondo, bale, ez zaudezte lo, adi zaudezte, igual gero galderan bat edo botako jo norbaiti, litio bateriei buruz, izan daiteke interpretazioari buruz, izan daiteke ferraz, ez dakit esaten. Bueno, xagusarra, nik xagusarra esango niko. Bueno, beste datu jakingarri bat zuentzat, nik usten dut interesekoa izango duzuena. Eta hau, pasaden urtean esan nu, baina jende berria dagoenez, zuek orain, barrez ari zarete eta, pentsa ezazu ikerketa batek, eta hau izan zen gainera jarri behar dut ondo berizena, Vanderbilt University Medical Centerrek, Tennesseekoa, ez dakit orain existituko da, beharro da ez. Osea, ixten ari dira gauza asko horre baita ere, orduan ez dakit, hori ere izan daiteke. Bera 2004an ikerketa bat egin zuten, eta hemen ondorioztatu zuten, egunero 15 minutu barre egitean, ja argaldu iten gehala. Hau de gratis emate izuet, hau pixka bat jakiteko, eta pixka kultura, eta gero jendiakin, eta tabernetan, da konversazio eukitzeko ere bai, eukitzen dizue hori, zergaitik energia gastatzen dugulako, energia gastatzen dugu, karkara horretan, algara horretan, matematikuste bat, bueno, hori askoz gehiago argaltzen ari da, baina zenbat gutxi edo gehiago esan nahi dut, hau da, 15 minutugatik zenbat, ezta? Zenbat, da, 40 kaloria. Ez diozu eskatuko ez daren mirakuluak hemen, eta 40 kaloria zenbat izango litzateke, zuen pixka bat eukitzeko. Hala, zea ertaineko, holako zerbait, tomate bat izango litzateke, edo, guazen, konparazio nik usten dut guztiok ja eukitzeko erreferentzia bat, kaina batek 140 kaloria dazka. Bale, orduan ja horre egiten dezue, pixka bat, orduan gaur, esan nahi du gaur hemendik ateratzen zaretenean, lasai asko bi kaina ja baduzkatzuela hartzia. Edo 3 tomate terdi, nahi duna, bakoitzak berak aukeratu dezala hori bai, ezta? Bueno, aurrera hori, datu hori eman eskaini eta oparitu ondoren, eta argaltzen ari garen bitarte honetan, jarraitu dezagun gure laugarren izlariarekin, ikertzailearekin. Bera, Leire Rojo Horrillo da, Gasteiztarra, eta berak esan nion, nola aurkeztuko zaitut esatun? Ez, nik nire burua aurkeztuko dut. Eta nik hori asko eskertzea izu, zen hemen landala nago, hemen dara ematen, berotzasun horrekin, eta orduan, zuri emango dizut zuzenean hitza, beraz, txalo bero bat, Leire Rojo Horrillorentzat. Bueno, arratsaldeon, lehenik eta behin eskerrik asko gonbidapen honengatik. Baina etortu barra dakat ezenekiela zen inguruan hitz egin. Baina, bueno, tira, behintzat mundu akademikoan ohituta gaude lehenik eta behin gure burua aurkeztera, horregatik egin behar nuen nik. Hori da. Bestela, aurkezpen erdia horren inguruan dalako. Orduan, horretan pentsatu nuen, bueno, horretarako, ze jarriko nuke nire kurrikulunean, ez? Eta ikasketa kontuan hartuta, zehaztuko nuke ni hizkuntzalari diakronista naizela. Baina uste dute honek ez duela zehazten zeiri egiten duan, aski orokorra dela. Horraitik aipatuko nuke erronkariera aztertzen duela. Eta, bueno, tira, orain esango didazue, bueno, hizkera bat aztertzen du eta beste gabe. Baina, kasu berezia da, ze hildako hizkera bada. Baina uste dute realitatea honako hau dela. Ni aleginduaz zuok ulertzen nien horra izen eta zuek orain arte ez dozu zer ulertu. Eta kontziente nintzen horretaz, horretik erabaki nuen hau alde batera ustea, eta pentsatu nuen, bueno, behar badan ere kontratuak hobeto laburbiltzen du nien horra izan. Beraz, kontratura jo, eta hoi ikusi nuen, investigador predoktoral. Bueno, pre ulertzen da, ez dut tesia amaitu, 4 urtetan amaitza espero dut, eta ez bada horrela, ez da egingo da, baina hori beste kontu bada. Investigador, ikertzailea. Ikusi nuen zehatza, argia, ulergarria, denok ulertzekoa, eta erabaki nuen horrek hobeto laburbiltzen zuela nien hor nintzen. Beraz, orain bai, Leire Rojo naiz eta ikertzailea. Eta hona heltzean, kontatu nintzen, aurkezpen gutxi zirela horren inguruan. Hada, asalduaz, nola heldu garen gu ikertzaile izatera. Eta horraitik erabaki dut gaur, hemen horretaz hitz egitea. Asalduko dizuet, no heldu naizen ni ikertzaile izatera. Baina, horri ekin aurretik, ez nuke hemen arazorik sortu nahi, ez naiz arazoen sale, ez nuke gatazkarik sortu nahi, eta horretik zehaztu barrakat, ez dudala hitz egingo nola heldu naizen ni honaino liburuaz, baizik eta nola heldu naiz ni ikertzaile izatera. Orduan, orain bai,
azalduko dizuet nola edo nahi zein ikertzaile izatera. Horretarako atzera jo behar dugu. Pentsa, 18 urterekin, batxilergoa amaitzear zegonean, erabaki behar nuen zer ikasiko nuen. Eta nik bi aukera nituen buruan. Batetik psikologia ikastea, eta bestetik irakaskuntza asko gustatzen zitzaidan. Txikiekin lan egitea ez nuela nahi arginekan, beraz magisteritza banuen bazterturik. Eta orientatzaile batek esan zian, bueno, askotan irakasle izan dare psikologoen papera hartzea oso. Hori esan eta konbentzitu ninduen. Baina zerbait zehazki ikasi barranekan. Eta zientzietako ikasgaiak izan arren ez nuen zientzietako karrera bat ikasi nahi. Gero kiroletan trebea esan gaiteke, baina egunero kirola egitea ere ez nuen gustoko. Orduan, azken aukera filologiaren bat ikastea zen. Eta zuek asmatzeko zein zen, nire jatorria azalduko dizuet. Industrializazio garaian, familia asko etorri ziren ona Euskal Herrira, eta horietako bat nire familia izan zen, familia Horrillo. Extremaduratik ona. Eta hain zuzen ere nire ama Bilbon jaio zen. Hortze utziko eta esaldi hori, uste gaur horrek esan nahi dakala. Baina ni Gasteiztarra naiz. Gasteizen jaio, bizi, ezi eta aitz guztia jarri, eta gainera kotxeko karneta ere Gasteizen atera nahi. Bueno. Beraz, uste horrek baduela meritua. Baina imaginatuko duzuenez, nire testu ingurua ez da oso euskalduna izan. Hau da, etxean gaztelaniaz, lagunekin gaztelaniaz, eta kalean ere gaztelaniaz. Beraz, euskara bakarrik eskolan erabiltzen hon, eta mundu akademikoarekin beti lotu izan dut. Beraz, argi dago ze filologia aukeratu nuen, ez da? Euskal ikasketak. Eta ez izan kalimotxoa edaten nualako, edo pertsolaritza txapelketak ikusten ditualako, behar bada pilota partiak bai. Baizik eta kontziente nintzen, nik nekala tresna bat etxekoek ez zutena, eta horregaitik nuen horren inguruan zerbait ikasi. Baina pentsa, karrerako lehen egunean aurkezpenak egiten dira. Eta batean bermeotarrak, lekeitxarrak, ondarrutarrak, eta ni esan bezala Gasteiztarra. Beraz ustez, aurpegia zela hori esan, baizik eta heldu nintzen etxera pizkat triste, goibel, are gehiago, aitortu barrakat begarrez heldu nintzen, esan ez nintzala kapaz karre hori egiteko, ez nekiela euskaz hitz egiten, eta eskerrak nire amak barre egin zuela esan ez, hobera joateko, urrengo egunean dakasulako klase. Zergaitik, horri esker euskarari buruz zerbait kontu ikasitu dalako. Lehenik eta behin, fonetika eta fonologiari esker, jakin dut euskarak badituela bere soinuak. Fonemak ere deitzen ditugunak, eta ipa taula hortan zailkatzen dira. Beraz horiek dira euskarazko soinuak. Horiek nola euskatzen ditugu? Mia nola kokatzen dugunaren arabera. Hemen adibide bat duzue, txistukariak. Beraz, Bizkaiko esan mia ondo kokatzeko, ez? Kontu erraza dirudilako. Baina ez da hori. Gero adiztaulak, nik buruz ikasi nituen horiek, ez dakizuek. Eta matematikak izango balira bezala, kombinaketak egin eta aditza horrela sortzen nun. Baina, morfologiari esker, jakin nun, zatiketa bakoitzak duela bere logika eta bere historia. Eta azkenik sintaxian, gaztelaniazko sintaxia, subordinada, pasiba, complemento directo, indirecto, eta euskaraz inkontzienteki bazen ere aditza beti bukaeran jartzen nuen. Eta jakin nuen tipologia eta sintaxiari esker euskara SOV hizkuntza salako dela. Hau da, beti aditza bukaeran jarriko dugu, baina gero aldaketak eta egon daitezke. Baina hori beste kontu bada. Eta orain, mesedez, orain nahi zaituztet beste jarre batekin horrela. Nik bere garaian izan nuen ikasketarekin, hau da, euskarari buruz bakizue zerbait gehiago. Baina, hirugarren mailan izan nuen euskal gramatika historikoa. Eta hemen euskararen historia ikertzen da. Euskararen evoluzioa, garapena, beraz ezaugarri bat hartu, eta ikusia aurretik dagoen, ondoren, noiz, zergaitik, non, eta ikusi nuen, honen inguruan gehiago jakin nahi nuela. Beraz hemen, ikerkuntzaren jatorria duzue. Baina nola heldu horri? Aukera izan nuen graduanerako lanarekin. Eta aukeren artean, nire tutoreak eta Ros gutuneria aipatu zian. 17. mendeko gutuneria, Ros, erronkariko alkateak, idatzi zituen horiek erronkarieraz. Testua oso garrantzitsua, eskolaren historiarako, erronkarierako, baina ez dago argitaraturik. Eta hori aztertzea erabaki nuen. Hori hartu, eta onki alte ebitu galte bezalako hitzak topatu nituen. Ikusi nuen, gainerako hizkeretan, ongi, alde, bildu, galde, hauskatzen ziala. Hori aztertu eta ikusi nuen, esaten hori zara, horiek ziela zaharrenak, hitzik zaharrenak. Eta hortaz, erronkarierak horiek horretzen zituela, altzor bat izango balira bezala. Baina hori izakon aztertu eta ikusi nuen modernoak ziala,
eta gainera gaztelaniagatik sortuak. Beraz, nik nire asmoa ere nuen bete, testua oraindik argitaraturik gabe dago, nire gradu mailako lana bakarrik horren inguruan egin nuelako. Beraz, ikusten duzuenez, oraindik bada erronkarieraren inguruan gehiago aztertzeko. Baina nola aztertzen da hildako hizkuntza bat? Hau da, ez daukat komunitaterik galdetzeko, nola esaten duzue hau, edo hau zergaitik. Eta horren bestez, ezin dut grabaziorik egin, ikusteko nola euskatze duten, nola hitz egiten duten. Ba, hizkuntza baten, hildako hizkuntza baten, lekukotasun bakarrak, testuak dira. Hemen badituzue batzuk, erronkaria idatziak, eta hauek biltzan eta deskribatzean kontatu nintzen, hau lan hau esala egin. Hau da, testu batzuk daude argitaratuta, baina bakarrik testurik ezagunenak edo, baina oraindik erronkarien korpusa ez dagoela deskribatuta. Beraz, ikusten duzuenez, badut lana tesian egiteko. Baina ezken kontua, hasieran esan dizuet, hildako hizkera badela, eta hildakotzat jo duzue. Baina zergatik hildako. Hau da, zerk eragin du hildako izatea. Behar bada, txistea ez dozue ulertzen, baina erdian dugu mi bat hilda, bale? Lengua muerta, orduan. Zerk eragiten duen hildako hizkuntza izatea. Lehenik eta baina esango didazue, komunitateak izan dezak eragina. Beste leku batera joan, eta hango hizkuntza ikasi, eta horrena galdu. Eta ados. Horrek izan dezake eragina. Bestetik, erronkari barra, gorriz duzue markaturik, zuberoa eta arogeiragatik, horrena galdu. Eta horrek ere, eragina izan dezake. Eta azkenik, Euskal Herri mailan gertatuan moduan, gaztelania sartu, euskara gutxitu abiakatu, eta erronkarien kasuan desagertu. Eta horrek ere, eragina izan dezake. Esan bezala, hau ez da kontuan hartu erronkarira aztertzerakoan. Hau da, oso ondo deskribatu da, bertan badituzue bi lan, deskribatzaileak dianak, fenomeno guztia deskribatzen dira, baina fenomeno horiek ez dira lotu egoerarekin. Behar bada fenomeno bat du, komunitateak beste hizkuntza bat ikasi duelako, edo behar bada fenomeno bat du, geografikoki ekarri dalako ez dakite zuberoatik, edo azkenik fenomeno hori du, gaztelaniatik ekarri dalako hori, nik ikusi bezala gradu amaierako lanean. Eta hau, ez da egin. Gainera, azkenik, oraindik badira findu beharreko kontuak. Adibidez, bertan, argazki horretan, Fidela Bernat duzue. Erronkarira hitz egiten zuen azken hiztuna. Eta esan hori da bere heriotzak ekarri zuela erronkarien desagerpena. Baina hori horrela da, hau da, azken hiztuna izan da, ezin zuen bere hizkuntza erabili, beraz dagoneko hizkuntza zegoen, orduan hori ez da zehaztu. Gero gainera emakumea. Historian zehar emakumeak izan dira kontserbatzailago, gizonak kanpora joaten zialako, lan egitera, eta aukera bazuten beste hizkuntzat ikasteko. Askotan ere, etxera ekartzen zutena. Beraz, espero dira emakumeen eta gizonen artean ere desberdintasunak. Eta hori, ez da egin. Eta azkenik, Fidela Bernaten kasuan, zenbait urtez egon zen Iruñan bizitzen. Espero da ere, Iruñeko euskararen eragina edukitzea, baina hori, ez da zehaztu. Beraz, ikusten duzuenez, asko dago erronkaria aztertzeko, zehazteko, tesian egiteko... Baina esan bezala, aurkezpen honetan, azaldu dizuet nola heldu naizen ni ikertzaile izatera, eta zehazki nola heldu naizen ni erronkariera aztertzera. Beraz, emaitzak eta beste aurkezpen batean izango dituzue. Eskerrik asko. Eskerrik anitz, Leire, zure aurkezpen honengatik. Erronkariera ez, baina gu bizi berritu egin gaituzu. Eta nik uste euskararekiko halako beste bihotza berotu edo goxatu egin gaituzu. Nik ez nuke bukatu nahi, beste eskaera bat egin gabe, baita ere. Hemen behar bada medikuntza atal edo ingenieritzari baita ere. Ikusten duzuen bezala, ja senyora bat naiz, eta senyoratzen garenean, tokatzen zaigun gauza bat egitea, 50-51 batean, da mamografiak egitea. Eta, zesango dizuet, 2025an mamografia egitea tortura potro batera joatea bezala da. Ez dakizu honentzat eta dakizu honentzat pixka bat egiteko, esango dizuet, zu sartzen zera gela batian, gela hotza normalean gainera, tristia. Esaten dizue, gerritik gora biluzu zaitez. Zu, kentzen duzu, eta gerritik bera jartzen dizue berunezko amantal bat, oso sexy zaude, esan nahi dut oso momentu zaurgarrian aurkitzen zara, baina zu bakarri zaudenean, biluzi, pixkat azten zea, hola, pixka bat okertzen, hola, batean etortzen da teknikaria, niri azkeneko aldi, teknikari hori 24 urteko mutil gazte bat,
automatikoki sartu zanean, ja, zutik jarri nintzen, hori, reflejo bat bezala, hori ere horrela delako. Eta orduan jartzen dizu traste bat, azten dira, kron, klin, kon, eta hola, aurrean jartzen dizu, hola, bandeja bat, erretilu bat, eta esaten dizu, jarri hor titila. Bularra jarri hor, karo, zu harrapatzen, a ber, karo, zu hor, karo, azten ze hurbiltzen, torerua bezala, hola, pixka bat, da, hartzen zu titila, da, jartzen zu, eta, ostra, hotza dago. Inorrek ez du pentsatzen gugan hori, epeldu edo zerbait indaiek nik kriston bronka botan nion, urrengo atzako epeldu hau, eta, bueno, bale, eta, bueno, jarri genuen, eta ja, ez da nahikoa jartzea, edo ipintzea, ez zentratuta egon behar du gainea. Orduan, azte zaizu, 24 urteko mutil gaiztoi zure titia manipulatzen, zu begira zauden bitartian, azte zaizu, eta zu hor. Bale, azkenean, zentratzen dugu, eta hori gutxi ez, eta beste erretilu bat konturatzen zara, ez, aurrena egin behar duzu, posizioa. Hor, harrapatuta denean esatizu, ez, hobeto hankapuntetan jartzen bali matzara, zer nahi ziristen, azten zehola. Eta ja nire azkenekoan esan zian, eta zer gertatzen da, ez beste titiak traba egiten ditela. Horrela zaudenean, bapatean beste bandeja bat goiti berazten da geizten, eta zu badatorrela, ezin dezu mugitu, hazen zaizu, zuek ideia bat iteko, titioi, jamonjor lontxa bat bezala gelitze zaizu. Eta ze min ematen du? Ze min ematen du? Aber, egin dutenak bai edo ez? Hombre, ya está bien, 2008 eta guaindik anola ibili behar deu. Nik ez dut ikusten hor, bestiak urologona junda, jarri zakia, da, emeteko, da. Hau zer da, emakumia gehalako? Ba ez. Bueno, ba honetan ere... Bueno, ya está, es que berotu. Que berotu itera, ya está bien. Bueno, eta bain ja giroa bero dagoenean, bero honetan dagoenean, azkeneko ikertzailea aurkeztuko de, Eibartarra. Nik uste hemen erdileak bere familia diala. Ondo iruditzen zait, hola behar deuz, horregatik egin genuen Eibartarrak ekartzeko. Hementxe da gau Magi Alberdi San Martin, gizarte langintzarako gradua du eta subironatasuna Europako herrietan masterra. Masterra maituta, gizarte hezitzaile lanetan aritu zen eta horretan zebilela doktoretza tesia egiteko Eusko Jaurlaritzaren beka lortu zuen. Eta horretan dabil, iaztik, gizartea, politika eta kultura doktorego programan. Zurea da hitza eta publikoa, Magi. Magi Alberdi San Martin. Bueno, kaixo, bastante urduri nau, hori hasteko, eta bigarren tesi bat itxen dabil. Bai, badakit ez da bela inor galdetu, Baina, bueno, nik esanin nahi dut. Veganuek itxen badute ez, bani bai. Ala, ta zertaz, galdetuko zue, oin ez? Ja. Ba, eske oso erantzun luzia da, Egia esan da, hobeto geratzen da, hori erantzutia, nik bez dakatela oso argi esatia baino. Hau da, DBH amaitzen zabizenean bezala, ez? Ta, ze ikasiko zuoin, ze nahi dozu izan? Ez dakit, aberatxa? Aukera bada? Bueno, ba ez. Antzadan ez hori jaio itxen da. Vale, eskerrik asko amataita, supongo. Ta tesiakin bebantzeko, ez? Badakizu zer esan nahi dozun, bueno, edo ez, baina badakizu zer izango zaren. Gazte prekario ansiosa repelente bat. Bueno, gazte prekario ansiosa repelente bat gehiago. Ze, tesian hau da, iraian inglesera apuntatzia bezala, ez? Oso motibauta hasten zara, baina hilabete pasatzen denean ez dozu lertzen ze momentutan sartu zaren marroi honetan. Ze bai, osea, marroi bada. Uste dut, tesia zinebanetik 3 kalendula bote gazto ditutela ipurdiko erreduretan. Osea, ofizialki ipurterre bat naiz. Bueno, ikusten duzuen bezala, humorean hau ba, ez da holan nire fuertea, baina nahiago dut amorea baino. Nahiz da biak feministak izan. Ta horregatzen hau hemen, bakarrizketa bat itxen. Instagrameko babozuek txatetan itxen duten bezala, ez?
Ridikulua. Bueno, espero dut gaurkoanik blokeauta ez amaitzia. Tesian, Euskal Emakume Abertzalek nazioaz zer esaten duten jakin nahi dut. Zimaz, simplia eta interesgarria, ez? Hori esaten dute danik. Bueno, batez be gizonek. Eta tesian, zer, ba? Eta ni azten naiz ez. Baitxu, ba, nazioa, generoa, feminismo... Uste dut ez direla moa entzutera heltzen. Ostra, hori interesgarria, Ze garrantzitsua, ze ondo, anima usarela. Ja. Zenik ez nuke egingo. Nik politikaren eta patata tortillaren arteko analizia egingo nuke. Aterasan eta kitxon ikerketa bat. EH Bilduren bozkatzaileen 89,3ak tipula daraman patata tortillaren alde egingo luke. EAJ PNV-koen gehiengoak aldiz, tipularik gabeko aukeratuko luke. Nibelon. Bueno, bestela tesiana guai, Aber zuek animatu zareten. Osa, planazo. Ni urte eta piku noia, liburu artean ez, irakurtzen eta hori, marko teoriko bat itxeko ez, gero ingo duten hori, segaitxik ingo duten justifikatzeko. Zuen kuadriako poliziak, eske etorkinak arriskutsuak dira, esaten da benian bezala. Gero ingo da ben hori justifikatzeko. Berdin. Kontua da, adituek oraindik ez dutela erabaki, nazioa eta nazionalismoa zer diren. Hau da, kartetan jolastea bezala. Bakoitzak bere jokatzeko moduan alde itzen dau. Naturalak direla, gizarteak sortuak, antzinakoak, modernoak, eta horren arteko mix posible danak. Bosako bokadillo karta baino luzioa. Naturalak direla, baina, gizarteak pixkatera egiten dau. Antzinakoak direla, baina, hainbeste beze, oinarri politikoa dakatela, baina, irugiarra gaztata piperrakin. Total, argi dauen gauza bakarra da, teorialari gehienak eskerrekoak diala. Ze eskumako gazean aspaldi helduko ziren adostasunen batera. Eta nazionalismoan hau movida bat, Feminismo? 21. mende honetan, feminismoak kabatekin, Ze batzuk bikin esaten dute, feminismoak kaka, oiek ez, oiek kakata da. Feminismoak, ni superrados. Gero gogoratzen naiz, egun ematen tesia amaitu nahiko nebala. Ze gainera, egia, azken aldean nahiko nahazitasun batzen dutela girua Euskal Herriko feminista abertzaleen artean. Zaite konturatu. Zutik emakumeak kantatzen hasi, eta horra azten diadanak. Laberintuko irteran bila bezala. Batzuk altzatzen dira, direktamente. Horrek dira veteranak. Beste batzuk be altzatzen dira, baina eskuak behian. Segurolak. Beste batzuk jarrita geratzen dira. Asteriskoak, supongo. Baina gehiengoa hor dabil, ez? Tabernako kamareroak kasorik itxen ez dizunean bezala. Zutik. Ez que, claro. Osea, inork ez egun esan euskaldun izatea zen ekeza dan, Ja. Euskaldun eta emakume. Eta euskaldun, emakume feminista langile eta doktore gai. Ze, klaro, esaten dute gainera, doktore gaiok ansiedadia eta depresio eukitzeko aukera gehiago eukitzen ditugula. Ez daki hitze gaitxik izango dan. Presinua, espektatibak, ez? Eibarko liburutegira jun biharra. Osea, gauza bat. 2 hilabete pasau nitxun, argiak nundik pizten ziren bilatzen. Ondiokan ez ditxu topo. Han hor bildu zan egun baten, listo bat. Maie, ondo basau zolan? Bani. Claro? Ze usto, zutontian izela, ala? Total, egun horretatik ez naiz bueltau. Oin etxean geratzen naiz. Ta etxeatik itxen dut lan. Ta etxean beste bat naiz. Literalmente, Telemaili. Nere alterregoa. Hor jartzen naiz, lanerako prestatzen, ordenagailua, pan.
eta erbende sartzen jara, kriston gogoa, etxia garbitzeko, txirulajo, bizkotxo, bueno, danetik. Egia esan da, telemaile ezagutzeko aukera izan da, tesiak eman destan gauza onenetariko bat, telemailik, teleasperduran kontrako konponbide badaka. Telelan haitzen dozuenek badakizu ez, iman. Telemasturbazioa. Uste dut, klitoria borratzen hasi jatala. Eta hori diokan, 3 urte geratzen jataztezian, gutxienez. Bueno, total. Gaur kontatzera etorren izena da, tesian, Euskal Emakume Abertzaleek nazioaz zer esaten duten jakin dutela, zelan irudikatzen duten, ze helburu politiko dituzten, ze bizipen, ez? Eta horretarako ingo ditut elkarrizketak eta eztabaida taldeak. Zer esaten dute, gainera, tesi prozesu hau oso bakartia dela. Nik, benetan, betirako lagunak inditxutela tesian. Bakitxo, ono noietakoak. Ez que gabe tesia itxea imposible izango zen. Orduan, hemen nagoela aprobetxauta, eskerrik asko bihotzez ChatGPT eta Google Maps. Eta, amaitxo aurretik, gaurko 10 minutu hauetan be, probetxuzko zozeitxiarren, pentsaot, ekarpen bat ingo dugula, eta lagunduko diegula Euskal Herriko emakumea abertzale feministei, zutik emakumeak kantatzerakoan 6 ikur erabili bardan erabakitzen. Gaur eta hemen erabakiko dugu guk. Orduan, nire garrizkizuet, 3 proposamen, praktikauko ditugu, jarrikot kantua, eta zuekin gehien guztau jatzuena. Demokrazia, bale? Gehien ateratzen dana, judikau. Horra, lehengoa izango da. Eskoa gora, panok? Bale, eski mikrofonoak inzaia da, Hola? Zaiko. Perfecto. Oso ondo. Bigarrena, zengo da, ASRG, kanpinetan egon zarete. Bale. Zutik emakume. Oso ondo. Ta 3garrena, emakume honen eta beste asko nomenez, azkenean, zalantzarik gabeko iraultez dalako bez gurea. Ingo dugu, holan, zalantzakin, baina jarri barra zalantza aurperia. Zutik makume... Bale, orduan, kantua jarriko dut, eta inbar dozue, gehien guztau jatzuena, bale? Zutik emakume... Eskerrik asko! Eske nazionalismoa movida bada. Movida bada, feminismoa, hori dana. Zu argi dago, zutik jartzeko moduko emakumea zehala, hori, eta ikus nabaritu dezu berotasuna, ez da? Horrekin gelditzen gara. Eta, orain bai, pena handiarekin ja, barrodrom hori bukaera eman behar diogu. Hemen da, esate zuenean, berriro esango, ikuste izaituetu hendikan pizka bat, barrodromari agur esan behar diogu. Oso ondo, hola da. Eskerrik asko etorri zareten guztioi, mila esker baita ere Eibarko Klub Deportiboari, hori jarraituko dugu lanean, ziur, eta batez ere eskerrik asko eta txalo bero bat eskatuko diet hemen gure protagonistari, eta etortzeko eta guztio batera, halako txatu batea, torri honea, mentxe. Ni, Bueno, vale. A ver, ez gelateako, esan dezela zazpiterritako bukatuko deula. Hoxe, orain bai, jarraitu izagun euskararekin gozatzen, eta datorren urtera arte. Eskerrik asko. Agur.